Beno, iparraldetik bizikletan azken etapa. 8. jardunaldia. Asteazkena, uztailak 23. Grabando, un! Bueno, hori, nire jonaren moduen ja lukatu dau. Eta sorti egun hasi gauen gure ibilbidea Hondarribitik eta hemen gaz, horretate. Indean bat, eta iaz, Santiago. Pipa bindu lana. Hola, balei. Eta pita, Bueno, hau ikuetango, gorde zizabetxik etapa horra izen da. Eta, ez dakitz, nanoko gaur errez, esaten duztie, pidixo bat daukagula prestatuta etapan zier kamara mobila grabo duzkuna. Sartu edizua? Sartu edizua. Bengoaz, atzekaldetik, Lizarralde Kirolakeko txirrendulari hau nire zurrutia da. Kamarari saludo txiki bat. A ber. Kaixo. Hola. Erdian Ataundarra grabatzen eta Eskobiko aldean Aramaioko Katxagorria. Hankagorria baita ere. Hortxe. Hemen txegoatz, Soraluzetik abiatuta hor aurrean, ez da ikusten ondo, baina hemen txedoaz. Ezker, eskuin. Urrutia, Peña. Bergarara bidean, osintxuti pasatu gara orentxe, Arrasatera bidean. Aurrera! Apa, Mazbela, ber. Mazbela ez dugu grabatu eta hemen daukagu. Gaurkoan, egun hauetan pelotoi buruan ibiliarren, gaurkoan, kontatu zer pasatzen da? Bai? Eta gorputzaldia, zer moduz? Txarto. Zepa, atzo zer ibili ginen, atxeden jardunaldia. Zer ibili ginen? Atzoko jaskoa. Ez zion, txarra. Bale, ederki. Bueno, aurrera, saituko dugu, ezta? Bai, eta bai, horren bilakoa zen. Rifle! Gaurkoa zen pasatzen da? Gogorra? Belauna ja txarto. Ja, egun asko bizikletan eta? Gau, enzotz. Eskerrak iristear gauden. Bai. Eta zer? Eskerrak, Agirregabiria ordoa. Opta, kontuz kamara. Potzura ja sartu zen, hori ez dugu behar ordoa, Agirregabiria. Hemen batxe batzuk eta ez dakigu, kamara ez da oso estable. Bai. Eta gain ez dakit nola itzaldu, ezin dut itzaldu. Berbi, grabatzen. Kontuz postearekin? Argi. Hori gaita eginda zegoen. Arrizkutsua gaurko bidea. Bai. Ezen duzue batzuk eta dagoela. Bueno, danok satisfazio Atxe zegoen, jo, piskatu. Gabitela kuenta. Hortxe. Ja, bukatzeko gogotarri, erosiko aldea, ja. Ia, akzidentzea. Bukatzeko gogotarri, eta, bueno. 5 kilometro eskas, metara iristeko. Eta gu atzean. Betiko lez atzean. Gu atzean eta jotiko aukerarik gabe. Mekaniko lanetan bai, hori bai. Baina pozik, baiken. Bete dugu sortzi egunak. Eta, bueno, beste esperientzia bizi zen dugu eta bizi dugu. Eta, bueno, bastakit. Ontxe ikusiko garemetan. Bale. Ontxartia. Bueno, biltea ikusita gero, ez dakit. Ez da guzti ezabexia gozateko eta apur bat baina despirinko garen zuetaz. Eskerrik asko egunero jarraitziarren. Eta uste dugu hemen buruak aportazio txiki bat itxia gure dagoela, eske mesedez, Mikel Egiguren, sartu eszenarizera. Bai, kaixo. Beno, hemen, egun batzu pasa ondoren, iritsi gara azkeren, amamaierara. Esan atzo gauean lesaka aldean egon eta bueno, gau mobitxu samarra izan zela. Kontratiempua, bai. Eta hori dela eta gaurko beroarekin jendea potxe eginda iritsi da. Lur jota ere bai, batzuk. Baina, bueno, horrelako da bizitza, badakizuen bizitza gogorra dela. Gogorra. Eta
Horrela, badeike. Horrela, baleike. Eta heldu gare. Badaukago gaina publiko berezi bat ere badaukago gure artean. Hortik aire egiten ari dena. Han dagoena, ikusten duzu. kamiseta gorriz dagoena. Inigo Arzola jauna, profesionala. Penakin geratu da ez etortzea, etortzeko bazen hasiera batean, baina... Gauza batzu edo beste batzu esker ez da ezin du izan du etorri eta hemen omenaldi txiki bat beretzat. Txalo bat. Eta... hori, gustatzeko, espero gukin joven aportazio guztionek eta gau duen dana guztabitzetia jarraiz. Eta... besterik gabe. Datorren urtera arte. Harri eskua, kamarak ere bai. Datorren urtera arte. Torri daia. Hori. Izan untxa. Datorren urtera arte.